Ez dagoela ezertarako prisarik errepikatzen digute, batez ere AJ-ak eta Podemosek. Ez dago prisarik herri honek bere erabakiak hartzeko. Ez dago prisarik hartzen ditugun erabakiak errespetatuak izateko. Ez dago prisarik pertsona guztiei etxe bizitza duina emateko. Ez dago prisarik frakina herri honetatik aldentzeko. Ez dago prisarik zerbitzu publiko duinak herritarrei eskaintzeko. Urkulluk ez dauka prisarik, inora ez doalako. Arnaldo Kondo esaten daben bezala, bizikleta estatikoan doa. Madrileko horma bat, batabestearen atzean jartzen dizkio bizikletaren aurrean, baina ez diote oztoporik egiten. Bizikletan geldi dagoelako. Hemen eta orain, jendeak bere etorkizuna erabaki nahi du. Erabakitzeko eskubidea praktikara eraman nahi du. Independentzia aldarrikatzea Urkullu jauna ez da iraganeko kontu bat. Independentzia lortzeko urratsak ematea urgentzia bat da euskaldunontzako. Urgentzia bat, entzun dezala EAJ-ak noizko kontsulta bat. Norekin lortu nahi du erabakitzeko eskubidea? Zer herri proiektu nahi du herri honentzako? Esan dudan moduan eta eskerrak, zoriontsuak eta libreak izatera etorri garela Bergarako plaza honetara, baina zoriontsuagoak eta libreagoak izateko herri honen alde lanean jarraitu behar dugu.